Bideo honetan, puntu eta lerro baten arteko distantzia minimoa nola aurkitu azalduko dugu, sistema diedrikoan. Hasierako datuak beraz, R lerro arruntaren eta A puntuaren proiekzio vertikalak eta horizontalak izango dira. Bi elementuen distantzia minimoa neurtu ahal izateko R lerroa puntakoa edo vertikala izan behar du. Beraz, horretarako, lerro arrunta bizalaguntzaileen bidez horietako bat bihurtu beharko dugu. Azalpen honetan puntakoa aukeratu dugu, baina vertikala egingo bagenu emaitza berdina lortuko genuke. R puntako lerroa izatera iristeko bi pauso eman behar dira. Beraz, hasteko, R lerroaren proiekzio vertikalarekiko paraleloan lur lerro berri bat trazatuko dugu. Lerroko bi puntu aukeratuko ditugu, C eta D, eta C bat prima eta D bat prima lur lerro berriaren elkarsutan egongo dira. Proiekzio horizontalak adierazten duen urruntasunarekin. Bi puntuak lotu eta R bat prima izango dugu. A puntuarekin berdina egingo dugu, A bat prima lortzeko. Horrela, R lerroa horizontala izatea lortu dugu, eta beraz benetako magnitudean ikusten dugu. Baina esan bezala, hau tarteko pausu bat da. Hortaz, orain beste bista laguntzaile batetaz baliatuko gara. Oraingoan, lur lerro berria R bat primaren elkarzutan kokatuko dugu. Horrela, lehen egin dugun bezala, C bat prima eta D bat prima lur lerroaren perpendikularrean eramango ditugu, kota mantenduz. Ikusten dugun bezala, C bat prima eta D bat primak kota bera dutenez, lerro osoa puntu bakar batean proiektatzen dela hautematen dugu. Beraz, falta den gauza bakarra, puntuaren A2 prima proiekzioa aurkitzea da. Horretarako, gainontzekoekin egin dugun prozedura errepikatuko dugu. Azkenik, R lerroaren eta A puntuaren distantzia, haien A2 prima eta R2 prima proiekzioak lotzen dituen lerroan ikusiko dugu.